Eta hause da gure estiloa, eguneroko lana. Jendearekin batera aritu, gero proposamenak azaldu, eta sortzi urteotan udalean egindakoaren berri eman. Eskara utzetik abiatzen, eskara zerotik azten. 2000 eta gure motxila eder ura programaren atal nagusiena baita. Esaten dugunaren froga materiala. Bi aukeren artean hautatu behar da urrengo igandean. Betiko menpe, betiko enmezeetan betiko politikekin jarraitu, ala aldaketaren alde egitea. Erritarrak eta herri mugimenduak eskatzen ari direna aspaldi gauzatzeko. Hau da, zentralismoen aurrean gertutasuna, klientelismoaren aurrean gardentasuna, diskriminazioaren aurrean berdintasuna, murrizketen aurrean eskubideak betikoen aurrean EH Bildu. Duela zortzi urte, Araban eta laudion ezker soberanismoaren olatua altxatzen hasi zen. Lortu genuen olatu hori indartzen astea. Olatua herrialdeko instituziotara heldu zen eta indarraundiz sartu zen gainera. 2008 garrenean, laudion eta araba osoan altxatu zen olatu hori, orain indarra handiagoz eraman behar dugu, erakunde gehiagotara, eta orain dikere pertsona gehiago behar ditugu, dagoeneko bagauden erakunde hoietan. Eta sinetsitan benetan sinetsitan horrela izango dela. Eta sinetsitan jendeak kalean esaten didalako egunotan. Banabil, Araba Bizkaia eta Gipuzkoan batez ere batetik bestera, eta jendea hurbildu egiten zaidalako, eta baita Araban ere. Beraz, sinetsitan olatu hori indarra hartzen ari dela, eta Araba, eta lurralde guztian eta baita laudion ere indar berria hartuko duela maiatzaren hogeita zeian. Horretarako segundu bakar bat ere ezin dugu galdu geure proiektua esplikatzen, orain arte egin dugun lana esplikatzen eta hemendik aurrera egingo dugun lana esplikatzen. Segundu bakar bat ere ezin dugu galdu. Eta hori hemen laudion ongi dakizue, badakizue zein den Euskal Herria bilduren eredua, herri interesak alderdiaren interesen aurretik jartzea, herritarrak babestea beste ezerren gainetik, herritarrak jartzea politiken erdian, hori da gure eredua horixe da ezkerreko zubiran istok erri honentzako daukagun eredua. Eta horrek esan nahi du, zenbat eta Euskal Herria bildu gehiago, orduan eta hobeto biziko direla erri honetako emakume eta gizonak. Horixe delako erri honetako gizon eta emakumen berme bakarra une honetan, hobeto bizitzeko, zorion bizitzeko, era duinean bizitzeko eta era justoan bizitzeko.